YouTube cargatzen duen, pixka bat, me va a explotar un poquito, pero bueno. Ea cargatzen, ai, jode, izena. Doom Open Beta. Doom 2006. Bitartean, kargatzen duen bitartean botako dute... Ai, jodetoa... Beta. Vale, badirudi ja, hasi dela. Eman segunutxu bat. Está. Venga, badirudi. Izena. Ondo doala, venga, va. Kaixo laguna, que venga de vuelta naren honetan Doomeko beta irekiarekin, vale? Beta irekia da, beraz, Steamen deskargatzea da eta frogatzea. Nik hemen nago egiten lehenengo itxula primera impresión edo deitu... Jode, jetxiko diot... Bai, oso txarto doa ja, ikusi dezakezuen ez. Ez, perfiles, jodo. Gutxienez niri menua doakit como el culo esaten dena. A ver, pero como el culo, o sea, menu guzti hau doakit. Volumen maestro, bai, adibidez. Modestoa jitsi beharrean kentuko dut musikarena. Ikusten duzunez niri menua doakit hiper mega txarto. Ez dakit nire movida dan edo jokoren gauza da, ziurazki jokoarena. Dakizunez GTX 650 bat daukat grafika bezala. Eta ez da txarto grafiko mierda bat. Baina orain txartan igual joaten ari da zer esan dezakegu. Etxate voz, hori desaktibatuko dut. Baita ere. Bueno, dago pulsar para hablar activo, vale. Ikus dezakezuen ez zer joan daiteke orain. 10, 15, 20 FPS-etara, horrako zer gutxi gora dera. Osea, benetan, Bethesda, haz algo decente. Beta bat da ulertzen dut, baina, bueno, en fin. Bueno, hau da, nago behiratzen lehen aldiz dana. Beraz pizkat ikusi nahi dut dena pizkatxo bat, bale? Ikusten dudanez daude arma desberdinak eta 3 klase desberdinak gutxienez. Asalto, francotirador, emboscada. Ematen du jokoa berez izango dela multijogalarian taldetan, imaginatu Call of Duty talde bat, osea, multijogalari da Call of Dutyko multijogalari jokoa, baina Doomeko estetika horrekin, bale? Joder, asalto con lanzacohetes, ¿en serio? Lanzacohetes, fusil de plasma, granada de fragmentación, francotiradora, fusil de fusil francotiradora, super escopeta eta teletransportador personal. Coño, oda ematen dago hori, emboscador, fusil de asalto pesado, me mola. Super escopeta eta granada de fragmentación. Bueno, ez dago txarto. Ikusten ditugu arsenalak edo, gero dago, zer dago, módulos de pirateo, espazioa, ningún elegir un módulo de pirata, adibidez espazioa. Vale, vacío, signos vitales. Ezin du, vale, osea, desblokatu behar die, horreko oso zer, vale. Vale. Gero dago personalizazioarena. Hori polita, hori ondo, hori polita da. Ajustetan ikusi duzunez ez dago gauza asko. Eta gainera, los ajustes avanzados están desactivados y no puedo poner hau hobeto ikusteko, baina bueno. Personalizar armas, personalizar personajes. A ver. Zona 1. Patrón. Bueno, ikusten dudan ez gutxi daude momentos. Esto me huele a... packs de texturas eta lakoak. Por parte de Bethesda. Horrelako oso zer atorkit burura egingo dutela, ya. Hola, azteko, pero bueno. Venga. Hasiko gara, servidores dedicados, conectado. Luchaza a muerte el 13 de mayo. Se sirve de obtener un paquete multijugador de demonios. Ve. Buscar partida, ya sean jugadas en in-game. Partida a muerte por equipos. Sendero de...
Controla la zona en movimiento para ganar. Venga, frogatuko dugu hau. Hau da como control. Venga, carga tu compañero. Jo, ematen du izango dela edo saiatuko dela izaten badirudi saiatuko dela izaten zera esango dut nola ditzen zen beste joko katxiz ez eta ateratzen orain izena hain monstruena eta bar hain famatua eta horren ez eta ateratzen hori zirera lauko taldeak eta gero zirera bosko jodali partako itxeko zirera lau taldeak di zirera estariak eta gero monstrua izatu da zutena jo nola zen jokoaren izena atzo dutuko goratzen Enzoimerra! Badirudi estetika eta neko antzekoa delako, badirudi izango dela horrelako zehozer. Baina dumeko munduan sartuta. Eman behar da intro seleccionados todos. Venga, guztiak iziltuak. Primerat, eman behar da prepararse, a ver. Es que ez dakit, da lehenengo aldia, listo, Arsenal. Hautatzen dut. A ver. Vale, listo dago, vale. Fíjate, personalización, venga. Ea, gutxienez in-game hobeto doan. Kargak eta bar, holan irudi estetikoa gau karga partidak eta bar primera ondoan, pero... No lo ves no ves equiparte con módulos de hackeo antes de la partida. Sendero de guerra. Venga. No, emboscador. Es que ricasco. Elegir demonio. Revenant. 5, 4, Vale. 3, Uff. 2, 1. Asegura y defiende la zona. Se echar todoan. Capturando la zona. Zona asegurada. Primera sangre. Jode, hau izango da ezinezkoa jolasteko, pero de lo bueno además. Zona perdida. Se echar todoan. Hendik ez ditugu. Ajustes. Es que ez daude avanzatuak ikutxeko y es una putada, que me da igual que no matéis. Muy bonito. Saiatuko naiz igual, zuek kaputatzen duzuenez hau harrapatzen duena, saiatuko naiz igual pizkat hobetzen errendimendua. Jatzen en ventana. Alde batetik. Eta este alde batetik. Ventanas aparte. Capturando la zona. Ea hor. Pizkat hobeto. Ai, jode, opziotan gaudera, kontxo. Capturando la zona. Hor badirudi. Pizkat hobeto badoa. Zona asegurada. Eta ja zelan ikusten duzuen zuek. Llega una runa de... Hortxe. Bueno, beltzez ikusten duzue ingurunea, baina haitxon egin dezaketana da ajustar a posición tamaño, ajustar a la pantalla. Que vale, que hil dauzue ondo. Vale, bizkat borde beltzarekin ikusiko duzue, baina bueno. Gutxienez. Oh, qué bonito. Capturando la zona. Qué bonito. A ver, venga, gutxienez orain pizkat hobeto doa, jode. Non espero hau. Horan joatea, venga. Capturando la zona. Hori da ez dutela oso ondo egin zera. Esango dut. Egin dutenean
Aia masetatarako izena. Capturando la zona. Atentzio. Baske, holan hilko digute, Zona asegurada. pero de flipar, Ha terminado la posesión demoníaca. Perdiendo la zona. What? Zona perdida. Egin dutenean errenderizazioa, jokaren errenderizazioa ez dutela oso ondo egin hori esan nahi du, hau. Bethesda jauna, Mesedes. Hilko digute, lo que viendo basto ez urrengokoa. Jokoa doakit, lo que viene siendo, mal no lo siguiente. Gutxienez den baino pizkatu beto doa, edo iruditzen zen niri. Zona asegurada. Imposible, osea, Begietako minan nabil sufritzen, baina seriamente, Osea, ezin dut olan jolastu. Hostia. Que me mates, me da igual. Osea, pizkatu beto, baina oraindik ajustes. Ea, pizkat. La zona. Ez que begietan mina egiten nau. Zona perdida. Hor badirudi ondo dala. Capturando la zona. Hor asko ere hobeto. Orain bai. Venga, zuek olen txartu ikusiko duzu, Llega una runa demoníaca. Baina, segundu bat, ematen badidazu, ingo da nada, hau, kendu, vale? Segundu bat emon, orain beltzaz ikusiko duzu, segundu bat. Doom, a ver, quitar, bai, agregar, segundu bat emon, agregar captura de juego, Doom, onartu eta hemen agregar fuente global Doom onartu baina ikusten dolan bai benetan beti a ver, posición tamaño orduan egingo dugu bestera batera bai orduan egingo dudana izango da hau erdialdean jarri eta egin capturar ventana onartu Demonio aliado muerto. Eta orain ez da ikusten, ez da? Vale, no. Orduan, barkatu, oza, benetan. Hostia, suprimir, bai. Agregar. Captura de ventana. Baina nahi dut nik hautatu. Seleccionar región. Bai, hori da, hortz. Eta zaitik ez da ikusten. Te han quitado la sesión, me parece correcto. Ikusi beharko litzateke, katxo cabrón. Zut gustoko gertatzen denean. Capturar monitor. Monitor 1. Seleccionar. Joder, benetan, hau da pizka bat. Olantxe. Eta hortxe. Onartu. Isilikon. Venga. Orain bai. Orain hori... Y ajustar la pantalla. Venga. Orain ikusten duzuen pluko... Vale, hor bai. Venga, orain bai ikusten dela ondo. Ikusiko duzu, ni nahi dudan baino gehiago, baina bueno. Konprobatuko dut hau dena ondo doala. Venga.
Eta dena ondo joan da. Venga, multijugador. Orain asko zero beto doa. Orain bai. Venga. Orain bai jolaztu aldugula, orain asko zero beto doa. Benetan lehio batetan jarri behar izatearena ondo funtzionatzeko da tristea, Osea, benetan. Hori esan nahi du errenderizazioa jaztutela ondo egin, eta ikusten duzuenez, osea, GTX 750 marti batekin olan joatea, ez da normala. Hemen gutxinez lortugu pizkatu beto joatea, ni tan mal, baina bueno, hau ez ditzateke gertatu beharko. Baina bueno, ea zelan doan orain partida barruan. Barkatu arazo tekniko negatik, baina bueno. A ver. Hau ya, bueno, ulergarria da beta bat dela, baina bueno. Itxura oso ona dauka gutxienez grafikoki hori eskaintzen da. Gutxienez ikusgarria esango da. Multijokarien izatearena ezakitain polita edona izango den. Ikusiko da denborarekin eta zer egiten duten. Espero dut gutxienez historia bat edo konpainia bat sartzea, zeren eta Beteslakoet Fallouteko soltzele gutxienez historioetan segurazki gutxienez onak dira edo historia onak egiten dituzten ikuste. Bai, venga, orain asko zero beto doa, joe. 4, 3, 2, 1. Asegura y defiende la zona. Venga, orain bai, joe. Orain gutxienez oso zaitu algara egiten, naiz eta... Ez dakit nire aktibatzen den. Alandar ez doa oso ondo, Buah. Es que... Komplikatua da, jolaztea, horako laga... Bueno, laga... Frame jaitxierekin, Horako frame jaitxierekin... Zona perdida. Hori. Babes pizkatxo bat. Capturando la zona. Zona asegurada. ¿Pero qué dices? Gutxienez entornoa gorearena eta hori ondo da eramaten dute. Koko bitxea eratuko da. Baina hau, movida hau, hain txarto joateren movida hau, konpontu behar dute, porque orain txertan nik sofritzen nahiz kriston begimina. Txarto doalak, osea, txarto, nahiz eta hobeto joan, pantalla completa baino hobeto joan, txarto doa. Una runa demoníaca. Muy bonito. Zona asegurada. Runa demoníaca aparecida. Revenant enemigo aparecido. Nik uste tipo hori ematearena dela suerte. Egin diogu... Super... Bueno, eso zer egin diogu... Joder, irureun bizita, ¿qué más? ¿Qué más quieres, o sea, por favor? Perdiendo la zona. Zona perdida. Nada jarekin suposatzen dut, ezta? Ez? Granadatzen dugu. Liderato perdido. Vale, granadak earekin da. Eta kargatzen dira denborarekin. Joder, sin txarto duan. ¡Hostia! ¿Y ese bicho? Es que super... O sea, azten nirenean tiroka eta bar super txarto doa. Super txarto. Kriston zen jaintxierak tiroen ningulan sartzen zare, baina kristonekoa. Betesla hobetu, mesedez. O sea, hemenik... Nita mal, baina... O sea, hemen adibidez ondo. Baina, tiroka azten garenean... Errarekin ez da rekargatzen, ¿qué me estás contando? Hartu barga dugu
Vale. Zaberez munizio bakarra dekogu. Hemendik, hau adibidez, zoom optiko hau, osea, super elegante, hau super elegante. Eta grafikoki super elegante, nik gorearena eta bar ondo egin dute. Naiz eta nizut eta naiz oso onda. Hortik ikusut baten bat. Eta ematen edan frame heitxorekin. Buah. Buah. Capturando la zona. Buah. Kriston parece emango didate. Gutxienez gauza da bizkat erakustea jokoa gutxienez, Hau da, partida bat ematea sistema kotxeko eta sin más. Gaur hasi denez beta, pues Alandare GTX 750 bat baino gehiago behar baduzu hau desente funtzionatzeko, macho, apaga y vámonos. Una demoníaca. Osea, vale, beta bat da, eta beste zeretan Demoníaca aparecida. primeran joan behar, pero Keutadua. Buah, ya está hila nago. Es que ez dut ikusten. Osea, ez nago ematen denbora. El bajón de frames que da y... Pero... Doom... Quedan Es que 50 los puntos. bichos no me... Los bichos no me suenan, pero... No, estética no da. Jolaste a ver, esta ondo da, Camino de azken la derrota. Call of Duty da gogoratzen dau gehien bat, vale, beste dozin shooter bat, gogoratzen dau hori, Call of Duty nasketa bat eta Call of Duty eta zein da zen beste, jo, ez dut gogoratzen Istariena eta hori ez dut gogoratzen da ditzen, zan, Con la posesión demoníaca. baina hori be, ondo, Quedan 10 puntos. sí, estamos más perdidos que vivos. Baina, bueno, El enemigo ha alcanzado el límite de puntuación. lasta, bukatu egin da, ja. Victoria aplastante. Y tanto que aplastante. Jo, nola deitzen zan... Ez que nahiko nasketa dauka hortik. Botín, módulo de pirateo. Vale. Bai. Joango gara... Pata de muerte por equipos. Izango da gauza... Mapa bebera da gainera ikusten dudanez. Po baia. Duelo por equipos edo a cooperativo. O sea, edo a dominio. Jo, nola ditzen zen jokoa. Evolve, jode, ez nuen zitzaidan ateratzen. Goratzen dago Ha azken muerto finean por equipos. Call of Duty eta Wolf jokoen arteko nasketa antzeko bat. Ba, ikusten denez ere hainbat kill daramazunean edo horrelako oso zer, altera duzu hori rebenan delakoa. Jo, hor gainera eske holan jolastea da, kriston putada bat. Nik ez dut ez dakit jendean nola jolas dezaken. Pero bueno. De los enemigos, Signos vitales activados.
Ai, ez nahi saldu. Pleitu hori ondo, primeran egon da. Hori gustatu egin zait. Animazio hori. Hori positibo bat jokoaren txat da hori. Llega una runa demoníaca. Ai. Ai. Runa demoníaca aparecida. Buah. Signos vitales activados. Revenant enemigo ha aparecido. Ah, ondo. Oh, joder, eta dola gora doa, qué bonito. Pero bueno. Signos vitales activados. Demonio enemigo muerto. Ikusten dudanez, Aliado aparecido. el de capturarlo, o sea, duelo por equipos izango da gehien bat denboraren movida puntuena baino. Au. Es que lan, Signos vitales activados. vamos, ezin dut lan jolastu, pero bueno, gutxen fiskatera guztea. Ah! Ha terminado la posesión demoníaca. Suicidio. Signos vitales activados. Suicidio. Bat bi hiru lau goazen. Nik hau boesak hartzen ditut, baina de zero me sirven. Jode. Hemen egon da norbaiteri hor hileroko aldu zaio eta egon da diversión de la buena, Buah. Buah. Signos vitales activados. Ondo doa tiroetan hasten garen momenturaino. Osea, hau da, eta jolasten doa pizka bat kiliko lo joko oraintxe bertan betan. Eta holan badoa betan, espero dut gutxienez joko finalean pizkat hobeto joatea. El módulo de pirateo ha caducado. Ah, ondo, ai. Vale. Botín activado. Sí, baina el botiño no me va a servir de nada, porque me van a matar a más no poder. Va a suicidatu egin dena. Ai, ai, mamatxu, hila nago. Runa demoníaca aparecida. Botín Ondo. activado. Revenant enemigo aparecido. Ondo. Divertigarria izango da, hiltzen eren eselakoa maz nubo. Es que... Benetan, holan joatea jotkoa da benetan putada hutsa. Eta ez dut atxetik dudala edo horrako zoze izan daiteke. Medio camino Yuhu. de la victoria. Au. Pues es ni esker, porque Botín vamos. activado. Du gustoko entzuten ari naizen zarata. Gutxienez, botak. Ah, ze polita. Hori neu naiz. What? Ah, ondo. Lagazo del siglo. What happened here in this moment? Botín activado. Baita ere, motxilarena goratzen hau pizkatxo bat, bolfekoa da bai, baina baita ere goratzen hau pizkatxo bat, planet side, planet side.
jokoari. Pedela shooter bat, multijugadariko shooter bat, baina en plan futuristiko, super txulon. Oso gomendagarri da panel zaitegia esan da. Behikulokin eta guzti. Ai! Bueno, ikusten duzun ez neuke oso mankoa naiz, nahiago Counter Strike hau baino, eta hori flipantea da nik esatea. Bueno, gutxien tiroren bat eman diogu. De lo malo. Liderato perdido. Botín activado. ¡Oh, cabrolla! Llega una runa demoníaca. El módulo de pirateo ha caducado. Runa demoníaca aparecida. ¿No te transportará yo en cierto bar? Ha aparecido. A ver. Liderato ganado. Bai, te transportará yo a que te guste. Hoy da un poquito de Halo, Ni guste. Buah. Qué manco que soy. Mamma Demonio mía. aliado muerto. Ahora me este aterako dute esta. Liderato perdido. Ogo, nahiko berdinduta dago partida egia esan da, Oh, pues este bat atara dugu benetan, ze suerte. Joder. Quedan 2 minutos. Quedan 10 bajas. Han 10 bajas y 2 minutos, eta nahiko berdinduta dago. ¡Venga, hombre! ¡Venga, hombre! ¡Hippie colgado! Gainarako horben hori hor laguntzen, beraz. Ondo, eta oso da. Au. Quedan 5 bajas. Bost bajero eta magostera, minutu eta erdi. We can, my friends, we can. Neu ez, porque jokoa hipernegotzar todua, baina... Mamma mia. Gustatuko letxareteka gutxenez betan izatea, osea, ez dute opzio avanzatuak zera. Queda una baja. Límite de puntos alcanzado. Ondo. Eta ditzen dago justo última sangre en plan de Victoria por poco. Bueno, victoria bat da. Ikusten tamaituko duela pixkat Call of Duty bezara. Eta Call of Duty bat izateko, Call of Duty dekogu, beraz? Bezeu interesatzen inondik inora. Ez dago txarto, grafikoki eta bar, baina hobeto behar dute renderizazioa, asko gainera. Busca energia, módulo de pirateo, osea, módulo hori llega de vídeo ondo dago. Presentación 1. Brazo derecho. Osea, armadurak eta dan aldatu alditugu. Bueno. Izan daiteke gauza asan ikusten duzuen, zuek, momentuz. Epa. Egazean, epa. Mendeko zegoa. Hau, ondo doa. Koitadua. Eta, zuek hemen, frogatu portatil batekin, no, ni de palo. GTX 750 marti bat, ez badoa, portatil batekin gutxiago. Edo portatil hori kriston grafikazoa dauka, txarte grafikoa dauka, o ni por el forro, pero ni por el forro te va a funcionar como debería. Osea, benetan. Nik ulertzen dut beta bat dela, Ojo, eta malo minutu bakarrik. Nik ulertzen dut beta bat dela, pero... Es que doa como el culo. A ver, Arsenal, ea se lortu dugun. Personalizado 2.
hemen aldatu dezakugu adibidez. Fusil de lanzarrayos, o sea, nivel 3, o sea, fusil de estática. Bueno, arma gutxienez politak dira, bitxiak dira, eleganteak dira. Ai, katxiz. A ver, busca energía 3, busca energía 1, busca energía 3, ninguno. Venga, eta este es el de Go, personalización del personaje, armadura, brazo derecho, gato montés, jaguar, halcón. Neko antzekoak dira. Color de luz. Beitu. Urreina beto. Ba, ez dauka esko zere gehiago, jokoa. Beste... Burlas? Cliva baile... Cornos de metal. Besos al público. LOL. LOL. Hola, uno. Hau sartuko dituzte gehiago. Interakzioak. Horako jokoan nik ez diote zentsu askorik ikusten horrelako interakzio hauek, baina bere punto bat dauka. Ez diote zentsu asko ikusten, baina bueno, dauka puntutxo bat dauka. Txorrada bat da, adibidez interakzio hauek txorrada bat dira, eta ere gehiago jokunetan, baina bueno. Txorrada hori, pues grazia egiteko balio du hori normaletak hartzen duzu, y veces hay en plan los besos, hay como en plan, gracias público. Pues ondo dago, grazia da, pero bueno. Eta ere ez dauka gauza gehiago, kakatxo hau. Zuzeneko laburra, bihar luzeagoa, bihar segurazki, bihar goizean. Hasiko gara... segurazki, Minecraft Hardcore erronka 2.8. Vale. Lehenengo zuzeneko honen erresumena izan daiteke jokoa ez dago txarto, ondo dago, polita da, baina renderizazioa adibidez hobetu behar dute, mekanikak azken finean dira edozein shooterreko mekanika, WSD eta grana botatzeko, bueno, kasu honetan normala NG, baina bueno, EDF emateko kulatasoa eta zaguarekin mugitzea hori, aurpegia beratzen duzun tokera orduan, mekaniken aldetik nahiko normala, grafikoki ondo, estetika golearen estetika eta bat nahiko ondo eginda, renderizazioa betu beharra, eta zer gehiago, bitxoak eta bar ondo eta ez dago hor asko zer gehiago komentatzeko, egia esan da. Argiak, iluminazio eta guzti hori, bueno, ez da munduko berena, baina hobetu daiteke. Beta bat da, jendea frogatzeko, segurazki baita ere haientzako hau informazio batzea da, haientzako, orduan, hobetu behar duzue Bethesda, hobetu behar duzue bereziki renderizazioarena, GTX 1080 batekin orain joatea, ez da normala. Beraz besterik gabe, hau berak guztia zen pizkatxo bat, espero zuen guztok izatea, guztok izan bauzue, bat izan bauzuen, eta bihar arte lagunok,